Elkarbanatuko dugu gure xedearen inpaktua 2016 urtean zehar? Matia Fundazioa irabazi asmorik gabeko fundazio pribatua da, interes orokorrarentzat aitortua, eta Jose Matia Kalboren legatuari esker, 130 urte baino gehiago daramazkigu zerbitzu soziosanitarioak eskaintzen Gipuzkoan. Orotariko esparru profesionaleko 20 lagun ezagunek osatzen dute patronatua, eta era independientean eskuzabaltasun osoz hartzen dute parte haren gobernantzan. Ezagutzen duzu gure aktibitateak duen inpaktua Gipuzkoako gizartean? Matia Fundazioan 1300 pertsona baino gehiagoko lantalde bat gara, xede argi batekin. Pertsonari bere zahartze prozesuan lagundu, eta haren ongizatea hobetzea, bere autonomia eta duintasuna sustatuko duten ezagutza eta zerbitzu pertsonalizatuak sortuz. Gure zerbitzuak erabiltzen dituzten, beraien etxebizitza gure zentroetan duten eta egunerokotasuna gurekin elkarbanatzen duten 29.000 pertsona baino gehiagoren ongizatea hobetu dugu 2016an. Matia Orientak gure informazio eta aholkularitza zerbitzuak pertsona bakoitzarentzat ibilbide pertsonalizatu bat sortzen laguntzen du. Pertsona bakoitzaren beharren arabera gure zerbitzuetan laguntzen diogu. Errehabilitazio zentroak, ospitalea eta kanpo kontsultak, gaixotasun aurreratu duen pertsonentzako arreta psikosoziala, Matia etxean, eguneko zentroak eta desgaitasuna duten eta adinikoentzako egoitzak, guzti hauen bitartez pertsonaren zaintzen jarraipena bermatuz. Hau guztia ezinezkoa litzateke voluntarioen laguntzari gabe. 2016an, 2.949 voluntario eta 132 elkarte kolaboratzaile izan ditugu gurean, eta guztira, 30.000 ordu eman dituzte borondatez. Gure ikerketa institutoak, bakarra estatuan, ezagutza eta pertsonalizatutako zerbitzuak sortzeko ezinbestekoa da. 2016an, gure eguneko zentro eta egoitzetako pertsonak ezagutza aplikatu horretaz onura izan dute, eta gizartearen esku jarri da baita ere argitalpen, hitzaldi, formakuntza edo kolaborazio proiektuen bitartez. Hau da, gure 2016ko inpaktuaren zati bat gure helburua lortzeko bidean. Gizartea eraldatzeko eragina izatea, zahartzearen eta desgaitasunaren alorretan pertsonengan oinarritutako erantzun aditua emateko era iraunkorrean. Matia Fundazioa, nagusien ongizatea garatuz.